Esan laguna bada nor ere, bere ohean sartu behintzat, eskerrak aita keinu batekin, gure zera hau hartu du ontzat. Esan laguna bada nor ere, bere ohean sartu behintzat. Egun sentia iritsi orduko, amaitua da gure festa. Bibi derbiko ohera landa, zatoz txiki, ez zaitez kezka, buruko mina arintzearren, laztan goxoak hoberik ez da. Ai, gurasoak sartu dira eta zer egingo dugu lasai neska. Baina, naiz txikito, nere esana har dezak aintzat, neska laguna badator ere, nere ohean ez sartu behintzat, eskerrak aita keinu batekin, gure zera hau hartu dun ontzat, neska laguna badator ere, nere ohean ez sartu behintzat. Baina, naiz eta txikito, nere esana har dezak aintzat, neska. Zuzen da. Zuzen da. Arratsalde on eta ongi etorriak 2018-2019 denboraldiaren aurkezpena. Hernani Club Rugby elkartearen aurkezpena. Berriro ere, hemen Tilosetako plaza honetan bilduko gera denboraldi berriaren aurrean. Bienvenidos a la presentación del Hernani Club Rugby elkartea. Beti bezala, ohi dugun eta beste urtetan egin dugun moduan ere, programa beteko dugu. Nahiko laburra izango da, baina espero dugu denentzat interesgarria izango dela. Lehenengo kuestioa da gure laguntzaile eta sponsor nagusiei izena eta aurkezpena egitea. Kamisetan emango ditugun izenak, horiek dira gure sponsor handiak. Gero baditugu beste hainbat sponsor, herriaren laguntza eta herriaren txertatuta daudenak, horiek ere danak ezin aipatu eta deniri eskerrak hemendikan eman nahi diegu. Handienak eta pixka bat ez du esan honek orden aurrela dala diru aldetikan, gure sponsor handiena lehenengo Hernaniko udaletxea, talo bero bat. Gero Kirolgi Fundazioa, Goat enpresa, Loire, Zuaznabar, horiek dira kamisetan ikusiko dituzten kamiseta berrian jokalariak etortzen direnean azaltzen diren izenak, eta gero galtza eta beso gainetan, Sarelan, Txintxua Hotela, Artola Harategia, Irizar Kooperatiba. Horiek dira gurekin laguntza ematen digutenak eta gure denboraldia aurrera emateko, pixka bat babesa ematen digutenak. Eta gero, aparte, baita ere gure ez da sponsorra, baino gure apoio eta babesa, Euskera ari du elkartea, hori ere horrekin gure konpromisoa bete nahi dugu eta bete behar dugu. Horretarako deituko diot Leireri, ido deia honea, mesedez. Orain aber tramanglu berriarekin asmatzen dugun, hori beste gauza da. Leire, bai, berari emango diot hitza. Bai, kaixo. Bai? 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 Bai. Bai, bueno, Baietz Hernanik ekimena, Euskerari du otsailean jarri zuen martxan Hernanin. Gure helburua da euskeraren erabilera sustatzea kalean, Eta horretarako, hernaniarrei erronka bat hartzeko eskatu diegu hizkuntza ohiturak aldatzearren. Gaur egun, 750 pertsona ari dira parte hartzen, eta abendurako 1000 lagunek parte hartzea nahiko genuke. Eskerrak eman nahi dizkiogu Rugby Club, Hernaniko Rugby Club elkarteari, 750 pertsona horietako batzuk, bilatzen laguntzeko sekulako lan egin dutelako bai klubean eta bai klubaren ingurunean, eta, baita eskerrak eman nahi dizkiegu, konpromiso hori publikoki adieraztearren, ekipamenduan gure logoa jarri dutelako. Eta nola ez, eskerrak beti, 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 guri laguntzeko prest agertu direlako. Eta, bukatzeko, animatu nahi zaituztet guztioi, orain arte, oraindik erronka bat ez baduzue hartu, zuek ere erronka bat hartzeko eta Hernanin hizkuntza ohiturak aldatzeko. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bai. Bueno, entzute zute Leirek, ez? Bai. Bai. Entzun dezute Leirek esandakoa. Beraz, bai, bai. Bai, orduan, Hernaniko Rugby elkarteak hartu duen konpromisoa euskara aldetikan, eta hori denok egin behar dugun. Eh? Bueno, danak egin behar dugun konpromisoa eta danak bete behar dugun lana. Eta orain ja, bai, jokalariak agertzeko dei egingo diet, eta orain jokalariek banan-bana joango dira honea. Izenak aipatu eta mesedez, bakoitza jotzen danean, txalo bero bat merezi dutelako berak egiten duten lana eta egin behar duten lanarengatik. Bueno, lehenengoa, Noriega Eneko. Arratibel Einar. Otxotorena Iñaki. Meaza Lander. Xabier Garmendia. Jon Otxotorena. Charlie Ternisten. Hau ez duzute ezagutzen, fitxaketa berria. Bienvenido, Charlie. Kepa Mijangos. Ander Gutiérrez. Mikel Pérez. David Peláez. Mikel Imaz. Iraitz Garmendia. Atzia, atzia. Anartz Elosegi. Pello Pérez. Jonander Puertas. Igor Etxeberria. Simón Ernisten. Simón baita ere, fitxaketa berria Akizetik datorrena. Hemen, venga. Mikel Bidegaray. Hau Angelukoa deu baino ja, fitxaketa zarra. Oier Garmendia. Oier Laskurai. Eta orain berriak, aurtengo fitxaketa berriak, Beñat Arizeta. Eta Oier Pardo. Bat falta dugu, kapitaina Beñat Iradi! Bueno, Beñat, ben, kapitaina bezala, lehen urtean lana nik uste ondo bete dutela, zein izan zan momenturik txarrena? Txarrena, haukin asko pasatzen eta pues bukaerakoek, Hernanin pasatakoak etxean, promozioan, baina bestela oso ondo. Familia honekin ez dago gaizki pasatzen, así que. Aurten promozioa eskura dago edo ja hoi gaindituko dugu? Espero dut taldia osoik dago eta a ber promozioi beste urte batean bezala libratzen duen hasieratik eta lasai egotera. Txalo bero bat plantilla osoari. Bueno, orain entrenatzaileen txanda. Entrenatzaileak, momentuz bi ditugu, lehen urtetik jarraitzen duna Poli, eta bigarrena Arkaitz Otaño, ez dakit ezin izan du etorri, baina beste batean azalduko da. Orduan, Patrik Polidori! A ber lortzen dugun, Patrik hitz batzuk lortzea, ateratzea. Ez da erraza izate. A ver. A ver. Hola. Bueno, a ver, dos preguntas nada más. Dos preguntas. Lehenengoa, lehen urtean, hemen, bueno, lehen urtean ez, aurreko presentazioan bota zun erronka bat, kopa jokatzeko moduan egongo ginela. Este año la copa se nos presenta con dos rivales, uno en casa y otro fuera. La Vila fuera y Guernica en casa. Si ganamos esos dos partidos, nos clasificamos para las semifinales de la Copa Urbo. ¿Cómo lo vemos? Pues tenemos que preparar. Ahí. Pues vamos. Pues que la gente se prepara para ir a... Nola gero? Bai. Agarra de aquí. Ai, ai, ai. Pues nada, que vamos a... Que como toda esa gente en testigo, vamos a ganar a la Vila en Guernica y vamos a ir a, seguramente a Valladolid para jugar a semifinal. Bueno, a Poli, optimismo. No le falta optimismo, pero vamos, la Copa queda todavía muy lejos, pero el primer compromiso es domingo en Barcelona, en la Foixarda, Barcelona, Hernani. Este año, aunque aquí tenemos aproximadamente 25 jugadores, en total hay gente que no ha podido venir, tenemos otros beste 10 gehiago, hogeita plantilla da. Eta bueno, Poli, el próximo partido, el inmediato, es Barcelona-Hernani. ¿Cómo está ese partido? Complicado, muy complicado, pero yo creo que vamos a estar dentro de la pelea. Este año espero que no vas a sufrir tanto, nosotros tampoco, y estar dentro de 8, noveno, más tranquilo. Bueno, pues nada más. Un aplauso muy fuerte para Poli y todos los chicos del Hernani Club Rugby Elkartea. Bueno, ohiturari jarraituz, orain gure zuzendari teknikoaren txanda da. Jose Elosegui. A ber, misteriosoa da azpitik ondo eustea, eh? Ondo eustea. Bueno, ba, betiko galdera eta labur-laburki, nola dago ekipoaren eta elkartearen antolaketa aldetik, eta nola ikusten dugu elkartea osorik, ez bakarrik lehenengo taldea. Bai, ba, bu. Bueno, arratsalde on guztioi, mila esker etortzeagatik berriz ere. Gezurra badi. Ba, ba. Bueno, esaten nuna, gezurra badirudi ere, aurten zazpigarren aldiz egingo diogu ohorezko mailari lehenengo taldeakin. Hoi, ba, garai baten ia pentsaezina zan, eta ba, lanaz, erronka hartu eta hor gaude lortu dugu eta pentsatzen dut, eta ez dut esango argi daukadala, baina pentsatzen dut jarraiko dugula zortzigarrenez, bederatzigarrenez eta auskalo zenbatez. Taldea, bueno, ikusi dezuenez, ba, alta batzuk badauzkagu, batzuk fitxaje deitzen dio, ez dira fitxajeak, beraiek etorri dira. Gustatu zaialako, ba, gure idiosinkrasia, gure erronka, gure giroa, eta seguraski dana emango, taldea bere maila onena emateko. Orduan, ba, Polik esan duen bezala, animatuta gaude, aurre denboraldia ona egin dugu, igande honetan hasten gea, eta ikusi behar da, gero partidoz partido, astez aste, egunez egun, ikusiko da lana zenbat arte ematen du. Gainontzeko mailetan, urtero bezala maila guztiak aktibatu dauzkagu. Maila bakoitzean ikusiko dugu noraino heltzen gean, baina normalean, erregulartasun bat mantentzen dugu, goiko postuetan. Horregatik, hain zuzen ere, gure lehenengo taldea dago hor goian, azpitik datoztenak maila handiak dutelako, eta hola jarraitzea espero dugu. Horretarako, ba, talde tekniko izugarria daukagu, askoren enbidia, oso langileak eta oso kontzientziatuak, eta ba, ezin da eskertu besterik egin. Bestaldetik, bueno, iparraldean gero eta izen handiagoa daukagu, gure 10 urte azpikoak han da 10 urako ja aurten laugarrenez, iparraldeko txapelketan, hegoaldeko talde bakarra gea txapelketa ofizial baten parte hartzen duguna, eta hori ere onuragarria da, eta esan dudan bezala, pues, izena, Hernanin izena gero eta zabalagoa eta onartuagoa eta ez dakit nola esan, ba, aurrera goazela, etengabe, urtez urte, eta ba, animo eta gogo guztiekin. Eta besterik gabe, bakigu azkenean, nahiz eta aportazio berriak eduki, indarra taldea daukala, indarra dana dauzkagu, badakit beti bezala landaera jaitsiko zeatela, zalegoa beste hirugarren indarra hoi bai da, gure gotorlekuan indartsu egoteko, eta ba, han ikusiko gea. Tokatzen denean, asteburutan Landaren. Eskerrik asko danei eta bultza Hernani! Oso ondo, Jose. Eta Josek esan duen moduan aprobetxatzeko bi ohar. Lehenbizi oso importantea haurrak eta neska mutilak landarea eramatea jokatzen hasteko, eta gero han atzian dagoen mahai txiki bat, han ere bazkide eta laguntzaile bezala apuntatzeko eta zuen aportazioa jartzeko. Eta azkeneko ekitaldi hontan azkeneko saioa, igo daitezela honea, Juanito, gure presidente, betiko presidentea, eta berarekin batera Atletiko San Sebastianen ordezkaria Perino eta Txapino. Mesedez. Perino eta Txapino dira Atletiko San Sebastianeko presidenteak eta Rugby ataleko presidentea, eta Juanito, badakizute, gure presidentea. Bakarrik, ongi etorriak. Mila esker, gabon denori. Aquí ya se ha hablado mucho de muchas cosas, pero no queríamos dejar de comentaros varias cosas importantes que hemos hecho esta temporada y continuidad de otras cosas, ¿no? Yo hablar primero, tenemos aquí al presidente del Atlético San Sebastián y al presidente de la sección de rugby del Atlético San Sebastián. Y qué casualidad, Chapino, que es el director deportivo del rugby del Atlético San Sebastián, fue entrenador nuestro en los años casi 90. Fue entrenador del primer equipo de nuestro primer equipo de rugby senior, junto con Mokoroa. Y Pierino, pocos saben, pero antes de jugar a rugby en el Atlético y otros sitios, vino a Hernani a entrenar conmigo de chiquis. Andábamos ahí en la escuela francesa y se animó conmigo. Y mira dónde han acabado los dos. Con el Atlético hemos llegado a, el año pasado hicimos un entente, un acuerdo que hemos formalizado esta temporada con, bueno, se trata en definitiva de apoyarnos un club a otro, de hacer sinergias a nivel de jugadores en todas las categorías, con chicas, con los chavalitos, las escuelas. Sabéis que el rugby poco a poco está creciendo, se está profesionalizando, otros clubes con mucho más dinero hacen fichajes, nosotros tenemos que trabajar la cantera y cada vez es más competitivo todo, y pensamos que este acuerdo con el Atlético, saldremos reforzados los dos clubes en la competición, ¿no? Entonces, bienvenido al Atlético y a los jugadores que nos van a aportar. Por otro lado, tampoco me gustaría dejar pasar que también seguimos con los chiquis en Iparralde, los hemos apuntado un año más, creo que es el tercero o cuarto, en la liga en Iparralde, porque allí hay mucha diferencia y de alguna forma maduran antes y cogen, bueno, pues eso, nosotros nos surtimos de la cantera y tenemos que darles lo mejor. Junto con los chavalitos es agradecer a los padres y a los monitores que están con ellos, porque al final es todos los fines de semana viajar y desplazarte, eso es un esfuerzo físico también pa padres que ya saben que les queremos mucho y les damos las gracias. Luego a nivel de chicas, que también vamos para arriba, felicitarnos porque este año vamos a tener un entrenador de lujo para las chicas, nada menos que José Lesí, con una experiencia larga e importante. Y a nivel de chicas también hemos hecho, junto con Atlético San Sebastián, un compromiso con el Irún de rugby también a nivel de chicas. Entonces, para chicas estamos un poco, tenemos un compromiso los tres clubes de trabajar eso, para ser más competitivos en el rugby femenino y estar presentes en todos los sitios que podamos. Y como siempre yo acabar agradeciendo a todos los sponsores, que sin ellos no sería posible todo esto. También a los familiares del equipo, que sabéis que tenemos, si han visto unas imágenes del equipo inclusivo, que de alguna forma también tenemos mucha gente que colabora Pues eso, por de alguna forma, pues temas de igualdad, de disfrutar, de convivir y de compartir experiencias y cosas, ¿no? O sea, tenemos un montón de cosas para agradecer, ¿no? Que aquí sería, pues, pasar toda la noche. Y bueno, y sobre todo a todos vosotros que cuando toda la prensa dice que el Fortín de Hernani es Landare, y el Fortín sois vosotros los que hoy creo que Gara ponía que es el flotador, ¿no? El flotador del club de Hernani es eso, Landare, ¿no? Como eso, un fortín, un fuerte donde es difícil ganar y que todos los clubes que pasan por aquí además se van con un buen recuerdo pues eso, del ambiente que hay, que en otros sitios no existe esto, pues del cuarto tiempo que hacen los padres, los sponsores, de los pinchos, un poco de todo eso. Y bueno, yo acabo, pero antes me gustaría, bueno, pues si el amigo Pierino quiere decir algunas palabras, bueno, y antes también de pasarle, bueno, insistir en lo que ha empezado esta jornada Leire Ochotorena, con dinamizadora del euskera, que bueno, yo soy un ejemplo de eso, ¿no? Llevo tantos años aquí, no, aunque llevo ya pues para el tercer año de Euskaltegi, pero bueno, me preocupa a mí también que no se utilice el euskera. Entonces nos hemos comprometido este año, ya tengo mi erronka con el grupo de, pues eso, de hablar todos los viernes con mi nieta euskera. O sea, hoy no está por aquí, si no me montaría la bronca. Bueno, sin más, paso el micro a Pierino, presidente de Atlético San Sebastián. Bueno, yo me voy a apuntar a la misma ikastola que Juan, ¿eh? Porque tampoco hablo euskera, barkatu. Muy bien, nada, agradecer la invitación del Hernani. Vamos a seguir colaborando, esperemos que sean para muchos años y que este año, como habéis dicho, las lesiones os respeten, podáis acabar la temporada con menos problemas y menos dolores de cabeza que la pasada, y ojalá el año que viene estemos aquí con todos vosotros y nada más. A seguir pa'lante. Ánimo. Gracias. Bueno, eta orain bukatzeko, hau bukatzen danean, han pintxo sorta bat prestatu dugu denen gozamenerako, baina gaur egun teknologiak medio, mobilak, kamarak eta holako gauzak, hemen daukazute aukera paregabea, zuen mobilekin jokalariei taldeari argazki ateatzeko. Orain dago argazki sesioa, nahi dunak orain dauka aukera hemengo ekipoari, Hernaniko ekipoari argazkia ateatzeko. Bueno, eta honekin bukatzen dugu. Mila esker eta datorren larunbat arte. Hernani Cisneros Landaren atxaldeko 5etan. Egun sentia.